Aurtengoa 23. azoka berezia antolatu dugu, Irrintzi elkarteak urtero bezala, iraileko bigarrengo larun baten, itxedun bezala. Aurtengoa esan bezala 23. da, Euskal Herri osotik da herri osatik eta zea ezberdinak etorri dira, produktore ezberdinak, eta pixka herrin giroa eta sortzeko aukera. Aldi beren ere, 23. disatx lehiaketa indeu, Bailarako elkarte ezberdinek parte hartzen dute, aurtengoan dazkau Adunatik Antxulobi, Zizurkiletik Urkamendi, eta Bilemagatik Uxotoki, Zunbeltz, Behartzana, Birtoki eta Irrintzi. 7 elkarte, eta aurten de 23. eta zeinik irabazten duen aurtengoan. Azkenian daude bai kontserbak, enbutidua, antxuak eta bar, eztia, pitxiak eta zea ezberdinak, eta azken naetatik gozoa, gazia, hemen gusto guztitarako postu egoten dira. Isatxana eta bestetik ere 3 postu honenak saritzen dira. Isatxana, ematen dute garaikur bat, urte osoa elkarteak edukitzen duna bere elkartean garaikurra eta garaikurra eta atzian idazten da zer elkartek irabazten urte bakoitzean eta 3 urtez jarraian irabazten duna ja saria behantzako emateu. Eta aldi beren ere Nafarroako herriko arantza hotelak saria ematen dio isatx txapelketako lehenengoari. Eta gero postutan aurreneko 3 postu honen airi ematen zaie saria, udalak laguntzen du sari horrekin, eta gero garaikurra ere ematen die Adunako Iñaki Gorostik indako garaikur txiki bat. Gu ez gara elkartea gu bertokitik etortzen gara, elkartea asoziazioa gara, baina ez dakau sozia ikan. Eta gu beti 3. urtea garagardoak egiten. Garagardo beltza iritzeu, Euskal Herriko garagardo artisaua, eta gutxi gehiago. Ostegunen egin genuen, da hemen txagaude, ze pasatzen. Gu azkenen bertoki Euskal Herriko garagardo bultzatzen dugu, así que horrekin inbarrak gau. Kondenauta gaude, bai. Errezen ituzten sorginen, oinordea gara gu. Errezen ituzten sorginen. Itxura gure ustez ondo. Ez, ona. Ikusiko deu, zeite deun. Gauza da etortzea eta pixkate launtzea. Girua jartzen da, abar. Nola prestatu duzu zuek? Sekreto esaten egin aldezu. Honek behar du denboa eta mimo pixka batekin tratatu behar da. Denboa asko behar du egile esan, xamurtzeko eta denboa behar du. Eta gaientzian ez dago sekretik, ingrediente basikoak eta hoxe esan dagoa. Denboa eman eta goxatu, maitasunez, lehen amonak zarra bezala. Da, irabazteko asmokin o? Berdintxu da. Ateatzean ateagoa, berdin da. Giro pixka jartzea baldin badauten hon artean, horrea. Sasien gainean, oiutai